Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera badakizue, kafearen ezaugarri nagusietako bat usaina dela. Esaten dute zaporearen 80% dela. Abestiak eskaini zaizki usain horri, lurrinak eta kandelak saltzen dituzte aroma horrekin. Baina gaur ezin izango dugu kafea usaitu. Izan ere gaur otsaiak 27 anosmiaren kontzientziaziorako eguna da. Oraindik ez ezagun xamarra denez bereziki garrantzitsua da horrelako egunak ospatzea. Anosmia, usaimenaren erabateko galera da. Aldi baterako edo modu iraunkorrean. Sintoma horrek eragin nabarmena izan dezake pazientearen bizi kalitatean. Izan ere, usaimena oso lotuta dago zaporearen pertzepzioarekin, memoriarekin, aperituarekin eta segurtasunarekin. Adibidez, kea edo egoera txarrean dauden elikagaiak detektatzen. Del olor a café y el placer que me provoca cuando te dejas ver. Esa sed como escalando una duna hacia el Magreb. Ese poder lo he visto solo en una sola mujer. Mamá, no te vayas nunca y que tu orgullo se lo gane una disculpa. Que si te marchas no te vayas con la culpa. Mamá, no te vayas más. No te diré si lo haces te arrepentirás. Pero si lo haces hazlo seguro y nunca digas nunca, pero no vuelvas jamás. Canto a la vida. Anosmia batzuetan genetikoa da, baina beste batzuetan saiestu egin daiteke, eta horretarako honakoa komendatzen dituzte. Saiestu produktu toksiko edo kutsatzaileen eta usain gogorren eraginpean luzaroan egotea, ondo hidratatu hau egunero, virusen aurkako txertoak aplikatu, adibidez gripearena edo covidarena, agente alergenoekin kontakturik ez izan, edo, hau oso garrantzitsua, ez sartu obiekturik sudurretik. Kalkulatzen da 8 pertsonatik batek usaimenaren galeraren bat duela. Eta azterlan eta ikerketa batzuen arabera, 30 pertsonatik batek usaimenaren guztizko galera izan dezake. Aldiz, 15 pertsonatik batek dio unean ez dauden usainak hautematen dituztela. Usain fantasma bezala ezagutzen dira kasu hauek. Horiei buruz, ilusio optikoi buruz, baino gutxiago hitz egiten da. Hala ere, fantosmia pentsa zitekeena, baino fenomeno arruntagoa da. Zeizen polilla fantosmia, Zer ziren aurgineneko udak izozki urdinartean argiak eskuan mamuaren etxean gauez sartzen ginenean beldurrez lagunaren oean. Anosmiaren beste mugan, badakizuen nork duen usaimenaren zentzua oso garatua? Hartz polar orok. Animalien erresumako usaimenik zorrotzenetako bat omen dute, hartz hauek, fokak kilometro batera baino gehiagora eta metro bate lurpean detektatzeko gai omen dira. Gaur da hartz polarraren nazioarteko eguna. Data garrantzitsua da espezie boteretsu eta aldi berean auskor honek dituen erronkei buruz kontzientziatzeko. Izan ere, habitata galtzea eta legez kanpoko eiza bezalako arriskuei aurre egin behar die espezie honek. Badakizue hartz polarra izan zela galtzeko arriskuan egon zen lehen animalia espeziea? Gaur tamalez, espezie askoz gehiago dira. Horregatik, aurten gaurko kanpainak amak eta hartzkumeak bestean datza. Ze polita. Porque si sigues así, la vida te dará una lección muy importante que aprenderás. Quizá puedas sonreír a la rutina que me aprieta por el costado con aires de viento. La vida es un maravilloso y espléndido recuerdo de... Gobernuz kanpoko hainbat erakunde ari dira etengabe hartz polarren alde lanean eta beraien lana omentzeko eguna ere bada gaurkoa. Omenaldi bikoitza izan ere gaur gobernuz kanpoko erakundeen mundu eguna da.
Marcis Liors Skatmanis unibertsitateko ikasleak sortu zuen 2010an, nazioarteko zuzenbidean eta GKEen legedian maixutza egiten ari zela. Gobernuz kanpoko erakundeak irabazi asmorik gabeko elkarteak dira, eta gizateriaren garapena, giza laguntza eskaintzea, herritarren giza eskubideak eta adierazpen askatasuna oinarrizko eskubide bezala aldarrikatzea, eta ingurumenaren aldeko ekimenak babestea dira besteren artean, beraien helburuetako batzuk. Ez badie kontatzen txoko guziei, gauzik evidenten baino beti. Poesia bihurtu nahiez eta beti frustrazioz betzetan, zer da musikari bat hori Izen asko bota genitzake gobernuz kanpoko erakundeen adibide modura. Zoritxarrez, munduko leku askotan beraien jardunak geroz eta ezinbestekoagoa bihurtzen ari da, eta hemendik jaso dezatela gure miresmen, babes eta animo osoa. Gobernuz kanpoko erakundeen jarduna garrantzitsua izan den eta izango den eremuetako bat Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa da. Hain justu ere, gaur bete dira 50 urte Mendebaldeko Saharak independentzia aldarrikatu zuenetik. Espainiak Saharako bere koloniatik alde egin ondoren 1976an Marokok eta Mauritaniak okupatu zuten. Fronte Polisarioak abiatutako nazio askapeneko gerraren ondorioz 1979an Mauritaniak lur horretatik alde egin zuen, eta Marokoren esku utzi zuen eskualde osoa. Fronte Polisarioak independentzia aldarrikatu zuen ondoren. Osabaian lurra izan dut batzutan, ez aitzik ez duenik ametsandiaren gezurra mingainaren puntan. Denbora joan zaigu iraganaren arrisku bidei begira, lorratzak horren malgu. Urte muga honek Saharar herriak nazioarteko zuzenbidean eta nazio batuen ebazpenetan oinarrituta bere etorkizuna libreki erabakitzeko duen eskubidea agerian uzten du berriro ere. Aldi berean, eguna proposa da salatzeko Mendebaldeko Sahararen okupazioa, bertako baliabide naturalen legez kanpoko ustiapena eta lurraldean eta errefuxiatuen aurka gertatzen diren giza eskubideen urraketak. 50 euskal erakundek baino gehiago Karabako Sea den lagunen elkarteak eta Euskadiko Saharar ordezkaritzak sustatutako Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoaren 50 urte Saharar estatua eraikitzen manifestua sinatu dute. Bihotza hitzez goxatu, esaidazu zuere oroin minez hitzartu, da distantziaren hautsak mintzen alzaitu, haien eberak hartzen gaitu. Partamets bat izan nuen, kontaidazu. Bueno, honen arira ekintza berezi antolatu dute Eusko Legebiltzarrean, urte hurren honen arira, eta horregatik Inigo gaur ez dago gurean, han egongo baita ekitaldi horretan, ara bidali dugu eta pozik joan da gainera. Guk ala ere saio derra egingo dugu, gurean izango da Izaro eta Fikoban egingo duen aurkezpen kontzertua hitz egingo digu. Arkitektura badator. Eta nola oraindik diskoaren abestirik ez dugun entzun, abesti zar bat entzun beharko dugu. Bueno, zerra gainera. Mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen xoro bat entzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro bat entzat zaukaten. Nabari da bai ostirala dela, eta nabari da jendea entrenatzen ari dela ere. Igandean egingo baita Lilatoiaren 36. edizioa.
Kirolaren bitartez emakumeen ahalkundetza lortu nahi duen ekitaldiak korrikalari hasi berrientzat eta esperientzia dun kirolarien topagunea izango da. Antolatzaiekin hitz egingo dugu, ez dizkiegu minutu asko lapurtuko, lanpetuta ibiliko dira eta, baina ea zer kontatzen diguten aurtengo edizioari buruz. Eta kafe hutsa ere hartuko dugu, Gaur Nagore González aktorearekin arituko gara bere ibilbidea zizketan. Ze ondo. Eta Pablo Azpiri elkarrizketatuko dugu. Aipatu dugu gobernuz kanpoko erakundeen eguna dela eta bera voluntario gisa aritzen denez bere esperientzia ezagutu nahi dugu. Eta askoz ere kontu gehiago, ez dago, Juri? Bai, noski, beti hor izaten dugu, ez? Victoriar garaiko joera toksikoak eta gustatzen zizkigu, eta agian tartea eskainiko diogu, bai, ikusiko dugu. Otsaiak, 27 ditu eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon bai. Eta zuekin, Oiana Maritorena Genbe, egunon? Egunon bai. Hau da profesionaltasuna, Zuek zarete irratia. Oh! Bueno, tira, eta nigo Juri zeiza handia naiz, Esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera, otsaiako 27 ditu, goizak 10 eta 20 puntuan, gu hemen 3 gara, txatean gehiago, eta zuekin emango ditugu urrengo orduak. Eta Olaia Intziarteren zenbat okupatzen du abestia entzuten ari gara, nik atzo Natxoak afaldu nituelako, eta afarian aritu ginelako. What's up, Natxo? Zenbat okupatzen du uki ezin denak. Ez dut toki bera, ez dut toki bera, amorante nojatzea. Egunero bezala maite dutekin, emango diogu hasiera saioari, baina maite dutak elkarbanatu aurretik mezu bat daukagu hemen oso garrantzitsua idatzi dute txatean. Atzoko partez zorionak June Romatet. Egia da, atzo June Romatet Ibargureren urtebetetze eguna izan zen. Astelenean aritu ginen, bere urtebetetzearen data asmatu nahian, ze estudio honetan inorketzuen oroitzen zehazki, ze egunetan zen bagenekien Laster zirela, baina ez genekien ze egun, eta bueno, aritu ginen eta azkenean deskurritu genuen, ostegunean zirela atzoko egunez, bere urtebetetze eguna zela atzokoa, eta bueno, irratian ez genuen esan, zoriondu genuen, irratitik kanpo, baina bigarren kafean ez genuen aipatu, eta merezi du gure Junek, merezi du zoriontza. Kantu labur unek ez dut oki bera, ezin du eduki lagunen hauetan, gorraren eskuetan.
eta denbora emango dizuet zuen maite duta pentsatzeko, Oiana eta Eneko, beraz, txateko maite dutekin hasiko naiz, ze hemen oso interesgarria iruditu zait, hemen kontatu digutena. Nere maite duta da, hilabetean behin aniztasunaren maila egiten dugu, eta atzo, martxoak 21 sindrome Downaren egunaren arira, bideoak egin zituzen, eta galtzerdi desberdinekin argazkiek egin genituen. Ze ederra, bi galtzerdi diferente, badakizue, bihurtu dela, ohikoa azken urteetan, ez dakit noiztik, baina Down sindromearen egunaren arira pixka bat kontzientziazioa egiteko eta edapena egiteko bi galtzerdi desberdin jantztea, ez? Aniztasunaren erakusle gisa, eta begira, antza denez, atzo ibili ziren hemen galtzerdi desberdinekin jolasean, eta haizu, ederra ekimena, eta ederra galtzerdi desberdinak eramatea. Gero elkarrizketatuko dugun pertsona batek niri herrieta egiten dit, galtzerdi desberdinak. Eramaten dituzunean? Eramaten ditudanean. Baina, hemendik aurrera esango diot, kontzienteki egindako auto bat. Lasai bezain adi bezain lasai. Eta bide batez idatzi dute, ederra Enekoren planta. Zure planta, zure... ez dakit? Itxura. Zure itxura, zure saber estarra, zure... Orduan eskerrik asko. Tireneko eta nola zuri mentxe losintxak botatzen dizkizuten, zuk kontatu zer maite duzun? Zer maite dudan, normalen ez da bestaldetik azten, ala... Hemen ez dago... Gaur ez. Batzutan, oso ondo, eskerrik asko. Ados. Nere maite duta da, bi pertsona ezberdinak liburu bat bera irakurtzen dutenean, beraiek buruan imaginatzen duten irudia edo iruditegi hori espazioa desberdina dela. Eta niri gustatzen zai, nola bi pertsonak gauza bera modu desberdinetan interpretatu dezaketen. Ze polita den hori, ez? Oso politia bida. Etorri zait burura, orain estrenatu berri dute, pelikula bat, Gailur ekaiztsuak, Wuthering Heights, Margot Robbie eta Jacob Elordi, gure euskaldunena. Jacob Elordi agertzen diren pelikula, eta liburu batean oinarrituta dago, eta Emerald Fennellek zuzendu du, eta, fijatzen bazarete, izenburua kakotx tartean jarri du. Hau da, pelikularen izenburua da, Gailur ekaiztsuak, baina kakotx artean, eta berak azaldu du kakotxoiek garrantzitsuak direla, ze berak egin duela liburuaren bere interpretazioa, baina zuk agian irakurri duzu, Bronteren Gailur ekaiztsuak, eta zuk beste zerbait irudikatu duzu, eta horregatik berak esaten zuen, kakotx horiek direla, liburuaren nik egiten dudan irakurketa. Eta hau da nire bertsioa, ez da liburuaren egokitzapen, euneko zuzena edo erreala, are gehiago, berak esaten zuen ezin dela egin. Liburuaren egokitzapen, horrela, euneko erreal bat, ze zuk esaten zenuen bezala eneko, nik irakurri dut liburua, eta gauza bat ikusten dut hemen, eta zuk irakurri duzu, eta beste bat ikusten duzu, eta bietako zein da egiazkoa, biak dira. Eta hori torri zai burura, eneko. Bai. Zalantza guztiak argitzen, bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara nahi. Azuko Jana zerbait duzu? Lotuko dut pixkat gaurko efemeride hoietako batekin, ez gobernuz kanpoko erakundeekin, uste dut askotan beraiek egiten duten lana beste norbaitek ere egin barko lukeela, baina zoritxarrez ez da egiten. Eta orduan eskaini nahiko nieke zuk esan duzu, gure babesa eta hori guztia, baina maite duta gobernuz kanpoko erakundeetan lan egiten duten guztiei, ez? Askotan bolondresak dira horietako asko, justu aste honetanik euskarako saioak ematen ditut eskolak eta erretiratu talde bat daukat, eta bertan badago pertsona bat gobernuz kanpoko erakunde batean lan egiten duna, eta justu aipatu digu aste honetan, Saharan egon direla justu duela gutxi, ez? Eta pixkat, gainera ez, lotuta Sahararen 50. urte urrenarekin, eta bar. Eta nola hitz egiten zuen, ez, zelan egiten duten, ze gogorra izan zen, ez, bertara joatea ere, eta uste dut askotan, ez, kritikatu ere egiten direla, gobernuzkan, dirua Euskal Hogero nola iristen den, ez, eta horrelakoak, eta zer esa den hori esatea, baina gero ez duzuzuk ezer egiten, ez. Orduan, uste dut,
Egongo dira gauza txar batzuk ere, denak ez gara perfektuak, eta gauzak beti hobetu daitezke. Baina uste dute egiten duten lana oroar oso handia dela, ezinbestekoa zoritxarrez beste norbaitek egiten ez duelako, edo beste modu batera esplotatzen dugulako, edo guk geukera egiten dugulako egoeraren bat. Beraz hor ere gure ardura, nik uste dut, hartu beharko genukela. Eta Etiopia ere aipatu genueniaz, kafearekin, gaur ere kafearen usaimenarekin lotu duzuen, nik bertan ezagutu nuen Angelo Laran, eta Angelo Laranek egiten du lanare adibidez izugarria da. Orduan pixkat horrelako pertsonei nire gaurko maite duta, eta eskerrak eman beraiei esker, ez? Lekutxo batzuetan jendeak bizitza hobe bat daukalako, eta hoxe, eskerrik asko. Kabitzen dira zuen egietan, egun sentia ezin digu gau alaitu aurpegia, gure neurrira nahi genuke gau neurririk ez duen zauria. Eta nik ere elkark banatu beharko dut nire maite duta. Begira, nire gaurko maite duta, ez dakit maite duta den, besarkada virtual bat den, erregu bat den, edo zer, baina, kontatu izan dute irratian, nire bikotearen aita gaizki dagoela, eta gaur, nire aita ginarrebak, gaur du, oraintxe bertan, ari da, bere lehenengo kimio sesioa jasotzen, eta hemendik bezarkada bat bidali nahi diot familia osoari, eta animo asko, eta nola joaten den, ze nik ez dut inoiz jaso zorionez kimio saio bat, eta orduan ez dakit zer sentitzen den, eta ez dakit nolako izaten den, orduan uste dut ez jakitasun handia dugula inguruan, baina espero dut ondo joatea, eta hemendik zorte on. Bete zaizkigu gaurkoan edalontzia, nola zaintzen da irrifala, horkanpoan dena gerra bada, bihar dena kontukoa da, maita zaitezte ezpada. Itxaso bat zeharkatzen Dabienak ez du zure aurka ezer. Itxaso bat zeharkatzen Dabienak ez du zure aurka ezer. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zatez bihurtzera lo ezinak nagi. Ostirala da, esan dugu, asteburuari begira jarri garela jada, nabaritzen dela, giroan, badatorrela asteburua, guretzat behintzat, ez dugula lanik egin behar asteburu honetan, beste entzule askoak agian lana izango dute, eta aserretu egongo dira guk esaten dugunean ostirala iritsi dela, baino plan ugari ditugu, gero arte eszenikoen agenda aztertuko dugu Oiana Maritonenanekin, baina badago hemen plan bat bereziki gustatzen zaidana eta aipatu nahiko nukeena, ze urtero errepikatzen da eta urtero eskainena izaten diogu tartetxo bat,
Eta gaurkoan ere, halaxe izango da. Badakizue, bigarren kafean igandeak aldarrikatu zaleak garela. Oso gainera. Ez zaigu gustatzen, jendeak esaten duenean, igandeak oso tristeak dira, ze igandean ja, larun bata ze ona den, baina igandean ja hasten zara astelenarekin pentsatzen, eta ze tristeak diren igandeak, ez. Igandeak aldarrikatu zaleak gara, eta plan ezin hobe bat daukagu igande honetarako, eta plan hori da, nola ez, Lilatoia. Martxoaren batean, Lilatoi lasterketaren 36. edizioa izango da Donostian, eta 6.500 emakume inguruk hartuko dute parte 5 kilometroko lasterketa herrikoi honetan. Imaginatu zaitut arnaskantuka, nire gorputz gainean erdikatuka. Eta iristen denean lasterketa hau beti iristen da une berezi bat, ze Donostian ospatzen da bai, baina Euskal Herri osoko jendeak gerturatzen da, eta niri oso une berezia iruditzen zait, adibidez nire kasuan, Tolosan trena hartzen dudanean Donostira joateko, eta topo egiten dudanean kamiseta arroxaz jantzitako emakumeekin, ezagutzen ez ditudan emakumeekin, baina sortzen da nolabaiteko konplizitatea gure artean, ze badakigu nora goazen, badakigu zertara goazen, eta badakigu are garrantzitsuago zergatik goazen. Ordu gutxi falta dira aurtengo ediziorako eta jakin nahi dugu antolatzaileak zer moduz dauden, zer gertatuko den aurten eta nolako izango den edizio hau. Beraz telefonaren beste aldean dugu Ixmene Lilatoiaren antolatzaileetako bat. Egunon, Ixmene? Egunon, zer moduz? Gu ondo gaude, zu urduri zaude? Bueno, urteroko urduritasuna, baina horre gehiena gogoak. Bueno, asko zobeto, gogoz beteta egotea urduri egotea, baino aipatu dut nik 6.500 emakume izugarria da lortzen duzuena urtetik urtera, geroz eta emakume gehiago urtero entzuten ari gara, errepikatzen direla zenbaki hauek, 5.000-tik gorako langa gaindituta, sortu zenetik zenbat aldatu denez, 1980ean okrez banago 130 parte hartzaile izan ziren, orain 6.000-tik gora, bertigo pixka bat sentitzen duzue? Pixkat bai, azkenen responsabilidadea handia da, hainbeste jende etortzea lasterketara, baina oso egun polita da. Objektiboa argi daukagu eta garrantzitsuna ospatzea. Emakume horiek hasi zutena, gaur egun lortzen jarraitzen duguna eta festa bat izatea. Festa bat da, lasterketa herrikoia dela aipatu dut nik, eta hor garrantzitsua iruditzen zait, azpimarra egitea horretan ez, ze hau ez da korrikalari profesionalentzako topagune bat, hau, izan daiteke, baina bada korrikalari hasi berrientzako espazioa baita ere, ez da Ixmene? Bai, gure helburua karrera honekin da edozein pertsonak egin dezaken lasterketa bat izatea, motibatzeko puntu bat izatea eta edozein adin, nivel, edozein pertsonak egitea. Ze izaten da horrelako lasterketa bat antolatzen duzuenean oztopo nagusia edo zailtasun handiena non topatzen duzu hori? Bueno, azkenean jende asko gestionatu behar da, baina, gero azkenean eguna iristean denak merezi du. Ibilbidea okere ez banago 5 kilometrokoa da, ez? Urtero bezala bulebarretik abiatuta. Hori da. Aurten aldaketa txiki bat dago, lehen jun eta etorria Zurriola zubitik egiten zen, eta orain jun ingo da Santa Catalina zubitik eta buelta Zurriola zubitik. Aldaketa hori nahi zenutelako, berrikuntzaren bat gehitu nahi zenutelako da, edo zerbaitek bultzatuta? Bueno, beste urtetan Zurriola zubian jende gehiegi elkartzen zen, orduan hobeto joateko eta ez aratorik egoteko, ea horrela hobeto funtzionatzen duen. Beste gauza batzuk aldiz, errepikatu egingo dituzue, okerrez banago, zumba saioa, aurreko urteetan ere izan dena, egongo da?
Hori da, behatzizterritan bulebarren. Hor, berotzeko, giharrak askatzeko Ze eta ondo, ez? korrika egiteko, oiana, ze uste duzu? Ni agian korrika egitera ez, baina zumbakora animatzen naiz. Posible da? Bai, noski, Venga. denak ongi etorriak. Bueno, aipatu dugu ez dela beste edozein lasterketa bezala ez, emakumeon alduntzeko ariketa bat badela, emakumezkoen lasterketa jada oso ezaguna dela, baina lasterketa solidario bat ere bada. Hori da. Aurten Dortxal bakoitzaren euro solidarioa akabe elkartearen zat izango da, eta, bueno, bertan egongo dira baita bizibilizatzeko. Aipatu dugu, ez genizula minutu gehiagi lapurtu nahi, antolakuntzarekin tope egongo zaretela, nik bai galdera bat egin nahi nizu dela Ismene, ja, pertsonalki, ea, lilatoiaren eguna izaten delako, une asko dituelako, jakinei nuke, zein den zure une gogokoena? Niretzako unerik politena, elmugara iristen, pertsonak elmugara iristen da, azkenen hor, irrifarrak, ospakizuna benetan bizitzen da, eta momentu hoi oso polita da. Ziur naiz, igande ontakoa ere ederra izango dela. Azkeneko galdera bat daukat, izen emateak itxita daude, hau da, jada izena eman ez duenak, izena eman dezake edo jada ez? Ja, itxita daude. Ila bete baina gutxi bukatu zian Dortxalak, eta ja imposible. Bueno, Dortxalik ez baduzue, nik baduten ere. Dortxalik ez baduzue, urrengo urterako gorde data, eta antxe ikusiko dugu elkar. Bueno, Ismene, zorte hon? Mil esker. Ondo... Baita korrika. Eskerrik asko. Beste bat arte, agur. Agur. Aukitzeko gara ematea falta da. Eta amodioa bizi osoaren erdian, aurreko lehioa edo atzeko. Entzulei gardentasuna zor diegu. Bai, Ze pasatzen da, Goiuri? Zintzotasunez jokatu beharra daukat. Bota. Zer Kontatu diot oraintxe bertan Ismene gure gonbidatuari nik Dortxala erosita dudala, lilatoiarentzako. Eta beroketak eta dana egiten ari zarela. Prestatzen hasi zarela eta hori dena. Berak zorte ona esan du. Zorte on Goiuri korrika egiterako orduan. Arazo bat daukat. Opa, zer arazo? Zein da arazoa? Larun batean ezkontza bat dudala. Eta? Luzatu daitekela kontua. Eta? Eta zein da arazoa? Igandean 9:30 Donostiko bulebarrean zumba egiteko komeriak aurre ikusten ditudala. Bai, baina jarraipena izan dezake, ez? Ezkontzaren girotik, txak, zumba eta gero korrika. Primera. Bai, hori da. Etxetik pasagabe? Bueno. Takoiekin? Bueno, a ver, pasazetizke arropa aldatzerat. Hemengo gazteren bat, hola, etorri zenia ia lanea, haien autoritan, Hola, dutxa eskar bat, siesta txiki bat. Egia da, hori egia da. Bueno, bezala, azte hauetan bezala, dorsal bat ez zozkatze du. Bueno, ez da txarra, baina nire dortxala da. Ja, egia da hori ere. Bueno, kontatuko dizuet astelenean. Ea zer egiten duzu duen. Animatu dugu, eneko, A ver. Sekulako presioa sentitzen ari naiz, hemen bapatean. Bueno, zerbaitegatik eman zenun izena. Bueno, izena ematen dut urtero joaten naizelako, eta sinisten dudalako kausan, eta babestu nahi dudalako lasterketa. Hori ere ondo dago, bai. Eneko, oian uste dut zuk hau entzutia zula noizait, eneko ez du jakingo. Lehen lilatoian beste modalitate bat zegoen, patinekin, lila roller izena zuen. Eta nik urte batean izena eman nuen eta patinetan egin nuen lilatoia. Urrengo egunean iragarri zuten
jada etzela gehiago egingo lila roller modalitatea, eta nire familian koplak atera zizkidaten. Nik ez nuen ezer egin, disfrutatu nuen, baina antza denez erabaki zuten, ez dakit zer erabaki zuten egia zen, baina nire familian segurako broma egiten dizkidate, esan ez nik izorratu nuela lila roller modalitatea. Oinereko plakatako izkizutea joaten etzpatzea, Egia da. Ito nahi nauen mundutan zuentzatu arnazatik bat bueltan ere jasotzen dudana ondoan ba zaitut ez dizut ezer zor nahi eman nahi dizut baina ez dut ezer zor nahi ezer zor nahi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Beste libururen atzean eskuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horrezaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo ulertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizu nola ez. Hasi berri isilik. Duela 2 urte Lizar Begoñak idatzi zuen, paisaien antzera mugituko gara arkitektura orotan, udaberri hasierako usainez, munduen bilkura handienean. Nazazu albazu. Bizizaleen omenez, mozkorturik kantatuko dugu, eta opera baten tankerako negarraldiekin bukatuko ditugu arratsaldeak. Zugandik salbu. Botere urridunak edo zein botere goxe, bi esku izan ta biak olio. Lizar Begoñak dioen bezala, udaberri hasierako usainarekin iragarri zigun, Izaro Andresek badatorrela, bere urrengo diskoa eta bazetorrela, kontzertu berezi bat Fikoban egingo duela Irunen, eta berezia izango dela, eta ez dela kontzertu soil bat izango. Ez dakit olerki honek dioen bezala, opera baten tankerako negarraldia izango den, eta ez dakit munduko bilkura handiena izango den. Baina jende asko bilduko dela, hori, zalantzarik ez izan. Eta guk, honen inguruan pixka bat gehiago, jakin nahi genuenez, Izaro dugu telefonoaren beste aldean. Egunon, Izaro? Egunon. Uste duzu munduko bilkura handiena izango dela Fikobakoa? Ez dut uste munduko bilkura handiena izango dela Fikobakoa. Baina, bueno, igual onena, bai, igual onena. Urduri zaude, asko falta da, hilabete asko falta dira oraindik, baina urduri zaude? Piskat urduri bai, egia esan badalako piskat esperimentu bat guretzako be bai, kontzertu ez gain, kontzertua eraikitzeko modu bat plazaratzi ez, baina bai lasaitzen hau aldi berien horrek, sentitzeak jendea gongo dalan gurekin, elkarrekin horrek beti lasaitzen hau pila bat. Izango da, aipatu dugu, Fikoban, lehenengo kontzertu berezi hau, eta antolatu dituzu tailerrak, egongo da erakusketa bat, baina pentsatu dugu, hau guztia azaltzeko agian gurera etorri behar duzula, ezta? Opa! Ba, igual bai, ez da. Nik uste dut hemen gauza asko daudela, guk
jakin nahi dugula, arkitektura zer izango den, eta guk nola, gure estudioari laborategi deitzen diogun, hori pixka bat bada arkitektura egiteko modu bat, ez? Laborategietan eraikitzen dira gauzak, sortzen dira gauzak, eta agian pentsatu dugu aurrez aurre kontatzen badizkiguzu gauzak, politiagoa izango dela. Ni oso pozik, adibidez nire atorren aztien nahiko libre nabil. Epa! Nola zu ostirala? Oiana, guk antolatu behar dugu gure edukia, eta agian, claro, zuk ostirala nahi duzu, baina... Claro, bakoitza bere interesetik. Claro, Oiana, zuk egin duzu duela gutxi zure bizitzaren arkitektura prozesu propioa. Bai. Eta zabiltzaia egiten kampuen. Hori da. Daukazu gomendiorik Izarorentzat? Uste primera ningo dula. Bai, ze dauka goxotasun bat. Begira, egia esango izut, ikusi nun, pertsonan, nola adibidez nire txikitxoarekin ze jarrera politia aukizun, eta uste dut badaukala horretatik asko, uste dut maitasun asko daukala emateko, emango duela berak eta Aitorrek, eta uste dut oso polit biziko dutela, eta ziur nago baietz, eta gustatuko litzake ikustea ere egunen batian. Ze polita. Orduan egin duguna da gero bueltan beste behin geratu. Hoxe, begira. Jaumeekin. Hori. Eta parke batean edo, agian. Plan politia, baina nik berriz esangoet, ostiralean ni hemen egon naiz. Ez du, hola, bueno, hor da, aukera. Bueno, Izaro, antolatu egin behar dugu gure hurrengo astea, eta jarriko dugu hitzordua gure estudioan zurekin egoteko, eta arkitekturari buruz, eta kontzertu berezionen inguruan aritzeko. Beraz, gaurkoan iruditzen bazaizu, horrela utziko dugu kontua, aurrez aurre luze eta zabala arituko gara, baina galdera bat, agurtu horretik bai egin nahi dizu dela. Bale, zantuta. Zer iruditzen zaizu Janus Lesterrek iragarri duena, gure Jokin Pinatxok, berak ere kontzertu bereziak iragarri ditu? Bai, eta gainera zopozik nauze, claro, batzutan, hau, ez dakit, batzutan sentitzen dut ja industria hontan, zaharren zeran sartzen nabilela. Izaro, mesedez. Baina, benetan, ikusten ditudanien hauek, germenean, ez da horrez, muinean, eta lehenengo euskalduna, eta lehenengo kursal bat, eta bai eramaten hauten nire lehenengoetara. Eta konektatzen dut pila bat emozio horrekin, eta ez dakit tripako zirrara horrekin, eta badakit super ondo jungo jakola, Janusi. Eta asko izugarri pozena. Ze polita. Nola, entzuten ari gara, ez dakit zenba denbora daramadan hemen, eta hemen Jokin Pinatxo ere entzun daiteke, baina bere diskoan ere egin zenuten kolaborazio bat, nola hartu Arnasa izenekoa, beraz, Izaro, ondo iruditzen bazaizu, zu agurtzeko, abesti hori jarriko dugu. Zoragarri. Muxu bat hemendik, esan bezala hitzordua jarriko dugu, aurrez aurrez zurekin egoteko, eta jakin nahi dugu. Hau izan da, elkarrizketa baten arkitektura. Hori da. Gure dosierra, gero datorren astean jendeak ulertzeko. Hori da. Nola egiten den produkzioa. Hala, muxu bat, maja. Bai, aio. Muxu. Begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du. Indiokerrek txatean galdera bat jarri du Izarorentzat, eta ez dugu irakurri, baina nola, Izarok esan duen bezala, elkarrizketa baten arkitektura egin dugun, hemen osagaiak biltzen ari gara, datorren asterako. Beraz, Indiokar galdera gehiago balin badauzkazu, bota, eta dena jasoko ditugu datorren asterako. Hori da, biltzen joango gara, eta ja datorren astean egingo dizkiogu. Ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu, denak ezin du, zein eroso zegoen
Tira, eta Izarorekin Jokin Pinatxo eta Janus Lester proiektua aipatu dugunez, esango diogu gure entzulei baita ere, agian norbaitek ez daki zertaz, ari ginen Janus Lesterrek iragarri ditu 2 kontzertu oso handi, beraientzat mugarri izango diren, Izarok esaten zuen bezala, lehenengo euskalduna eta lehenengo kursala izango dira beraientzat, 2 data iragarri dituzte, abenduaren 19an Bilbon egongo dira, euskalduna jauregian, eta abenduaren 26an Donostian, kursal auditorioan, okerrez banago Bilboko sarrerak atzo jarri zituzten salgai, eta gaur 11:00 jarriko dituzte kursalekoak, beraz, garaiz zabiltzate, sartzeko, kuskusiatzeko webgunean, antolatzeko, eta hitzordua egiteko, beraz, bagoaz pixkanaka urteko agenda kulturala osatzen, ze badakizue, batzuentzat tamalez, beste batzuentzat zorionez, modan jarri dela, aurreikuspen handiarekin iragartzea izugarriarekin bai gauzak, eta agian ez dakizue zer egingo duzuen bihar otsailak 28, baina agian badakizue abenduaren 26an kursalen egongo zaretela. Zuga zaude goizako eguzki izpiberotan besarkan nazazu. Bidearekin amestu duzula berriz esaidazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ezaibar, aurre ikuspenik gabeko bidaiontan galdu nahi alduzu. Bibegi bilore. Nik aldiz badakit zer egingo dudan bihar, zer egitea espero dudan igandean, eta zertara derrigortuko nauten, enekoketa. Eta oianak ez, baino, aipatu nahi nizuen, eta entzulekin elkarbanatu nahi nuen, hitzordua jarrita dagoela bihar, larun bata, otsailak 28 gaueko 10:00 Bartzelonan Goya sarien banaketa egingo dela, eta Euskal Zinemak izendapen ugari dituela, beraz, aurtengoan bereziki adi egongo garela. Nik esan dizuet, ni ezkontza batean egongo naiz, eta ezingo naiz egon etxean, urtero egoten naizen bezala, sari banaketa ikusten, eta nire kuadernotxoarekin apuntatzen, ea nire iragarpenak errealitate bihurtzen diren, baina urrengo egunean ikusiko dut gala. Saiatuko naiz spoilerrik ez jaten, baina uste dut oso zaila izango dela. Bai, kasu horietan izaten da, bai. Adibidez, nik badakit, irabazten balin badu. Bueno, eske denek esan behar nuen, baina Kandido Urangak irabazten balin badu. Goya saria, ze Maspalomas pelikulan egindako lanarengatik izendapena jaso du. Nik badakit, Kandidok saria irabazten balin badu. Inigok sekulako festa antolatuko duela, eta ni nagoen jatetxeetik ere entzungo dudala Inigoren ospakizunaz, badakizu. Entzulek badakite sekulako ilusioa egin zigula. Izendapen guztiek egin digute ilusioa, Jose Ramon Soroizenak baita nola ez, interpretazio honenaren zilarrezko maskorra jaso zuen Donostiko Zinemaldian, eta orain Goya sarietara izendatuta dago berriro ere, baina Kandidoarenak, ez dakigu zergatik agian, zailagoa delako edo ez delako ainarrexa izaten jakitea antzeztaldeko aktore gisa, sailo horretan nor izendatuko duten, eta berak jaso zuen ore hau, beraz, adi egongo gara, ez dira izendatu bakarrak, Patricia López Arnaiz emakumezko aktore onena jasotzekotan dabil Los Domingos ere indako lanarengatik, baita Nagore Aranburu ere pelikula horretan antzeztaldeko emakumezko aktore onena saiean. Bueno, badakizue Los Domingos izan dela sekulako arrakasta izan duen pelikula, eta baditugula horrain bat izendapen, eta Euskal Zinema emankorra izan dela kasu honetan. Gehiago ere badaude, Adibidez, gaua. Paul Urquijoren gauak, jantzien diseinu onena, makillaje eta ia paintzaile onena, eta efektu berezi onena. 3 kategoria hoietan lehiatuko da, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Kantuan entzun zaudeten argitu zain, zaudeten argitu zain.
etor gaitezen elkarrekin, lurra jo behar baduzu, zurekin nagoela jakin. Inoiz erurtzen bazara, Gala Luis Tosar aktoreak eta Rigoberta Bandini aktore eta musikariak aurkeztuko dute, eta Susan Sarandon, estatuatuar aktoreak nazioarteko goia jasoko du, eta Gonzalo Suarez zinemagile eta idazlari ohorezko goia saria emango diot. Esan bezala hau guztia bihar izango da, larunbata, otsaiak 28 gaueko 10:00 aurrera Bartzelonan egingo duten ekitaldi batean, eta guk astelehenero puri-purien sekzio egiten dugu, telesail eta pelikulei buruzkoa, eta hor helduko diogu honi bitartean, ospatu egingo dugu, festan egongo gara, eta apostuak ere egingo ditugu, ez pentsa. Ze gustatzen zaigu guri horrela jolasean aritza. Bingoz baretu dira, garai bateko ekaitzak, harrapatu gaitu, gelditzeko holtzak. Iesigoaz, barrenera, urtzeko borderik da, noren izotzak. Norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itxutu gaitu zure gorrotuaren keak. Inork ez du berdin egiten negar. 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 Eta horrela batzuekin eta besteekin hizketan iritsi gara goizeko 11:00, eta beraz azken ordua ezagutzeko unea iritsi da, prest daukagu Itxaso Leonkareaga lankidea. Egunon, Itxaso. Egunon, Goiuri, eta egunon entzuleok. Frantziako estatuko 11 eta 15 milioi herritarren informazio medikoak dituen datu base bat pirateatu dutela jakin dugu. France 2 telebista kateak jakitera eman du, eta kasu batzuetan bide horren bidez kontsultatutako datu baseak zehatz mehatz jasotzen zuela dio espediente medikoa, sentikorrak izan zitezkeen informazioekin ere. Pirateatzearen biktimen artean katetik nortasunak zehaztu ez dituzten pertsona politiko ospetsuak daude, 2027ko presidentetzarako hautagaiak, zein segurtasun arduradunak besteak beste. Kazetariak pirata informatikoarekin harremanetan jarri dira, pirata horrek esan die CGDIM enpresatik datozela datuak, enpresa hori programa informatikoetan espezializatua dago, eta 25.000 kabinete medikori eta 500 osasun zentrori eskaintzen dizkie zerbitzuak. CGDImek bere aldetik ez du oraingoz erreakzionatu France 2 errebelazioen aurrean. Otsailaren erdialdean jakintzen alaber Frantziako altxor publikoko fitxategi bat lapurtu zutela 1,2 milioi banku konturen informazioarekin. Gobernuak zeharka onartu zuen epai bat, eta Amélie de Montchalin orduko ogasun ministroaren ahotik adierazi zuen zaintza indartua eta erabateko gardentasuna behar direla euren sistemek erabat funtzionatu ez duten bakoitzean. Eta bestetik aipatuko dugu ere, Tubacex taldeak 15,9 milioi euroko irabazi garbiekin itxi duela 2025. Hau da, aurreko ekitaldian baino 130,5 gutxiago eta 719,3 milioiko salmenta bateratuak izan ditu, 6,3 gutxiago ahultasun orokorreko ingurune batek markatutako ekitaldian. Emaitza horiek argitaratu ondoren, Tubacexeko administrazio kontseiluak 6,4 milioi euroko dibidendua banatzeko proposamena egingo dio akziodunen batzar nagusiari. Dibidendu hori onartu egin behar dute, eta akziodunari 140ko payout ordainsari politika mantenduko zaio irabazi garbi doituaren gainean. Eta bestalde informazio
praktikoa ere eguneratuko dugu, aipatuz Bilboko aldirietako C3 lineako trenak atzerapenak izaten ari direla goiz honetan, trenbideko seinaleztapenean izandako arazoen ondorioz. Ollargan eta Bidebieta Basauri arteko tartean gertatu da gora bera, C3 lineak Bilbo Abando eta Urduña lotzen dituela esango dugu, eta trenbideko iturriek jakinarazi dutenez, arazoa zerbitzuaren ohiko erregulartasunean eragiten ari da eta tren zirkulazioan atzerapenak sortzen. Gainera, talde teknikoak matxura ahalik eta lasterren konpontzeko lanean ari dira, linean lehen bailen normaltasuna berreskuratzeko Oieko orain artekoak, trafikoan egoera lasaia dela ematen du, beraz besterik ez, 12etan itzuriko gara informazioa berritzera. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu, aipatu dugun bezala, gaur badelako gobernuz kanpoko erakundeen eguna eta gai horri heldu nahi diogu. Naiz irratia entzuten ari zara. Aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Begietan ikusi dakegia, berriz hiltzatuta hemen erdia, baina hori etzen gure zauria. Naiz hau esateko gai, kanpoan deno gure zai. Mila bidere esan nizun, hemen ez da ezer orai. Lehen ere esan dugu, 3 ginela hemen mai honen bueltan, baina bai txatean eta baita laborategian jende gehiago zegoela eta iritsi da. Jende hau aurkezteko unea, ze Xabik gonbidatu bat ekarri digu gaur egun, oi, Xabi? Etzaitut, Xabi, txaron segundo bat. Aber, itzegin? Bai, orain bai, entzute zaitut. Berriz hiltzatuta hemen erdia, baina hori ezen gure zauria. Lehen esan dugu, gobernuz kanpoko erakundeen eguna dela gaur, eta horren inguruan, ekarri dugu hainbat elkartekin edo elkarlanen ibilian voluntario bat, Paula Espiri, egunon. Egunon. Jakinaren gainen gaude azken urtetan JKE ezberdinekin aritu zehala elkarlanen, eta horietako bat, Loiola Etxea elkartea da, Donostin, sede principala Donostin duena, gizarte banaketa jasaten duten eta jasateko arriskun dauden pertsonei laguntzen die, bideratuta dagoen elkartea da. Eta konta eguzu, zu nolatan hasi zinen, edo ze idea edo zer bultzatu zituen lehen paus hori eramatea? Bueno, ni Loiola Etxean hasi nintzen arte egia da, ni genula inoiz voluntariotzeekin, ez konpromiso sozialakin zer ikusia edukizezakeen beste zer egin. Eta beti hor neukan, ez dakit, gogoi bezala, ez? Ni beti izan naiz konpromiso sozial handia izan duen pertsona bat, beti kejatu izan naiz munduan egoeraz, eta beti itzein izan dut. Munduan dauden hainbat gauza aldatzeko beharraz, baina ikusten nun enula ezer egiten hori aldatzeko, ez? Eta unibertsitatean bitartez aukera zeon voluntariotza egiteko, eta aukera horien artean bat Loiola Etxea zen. Nik entzun da neukan, Loiola Etxeak beste hainbat kolektiboekin lanik aparte, baita ere, presoekin egiten zula lan, eta nahi kartzelan mundua edo presoena beti interesatu zaidan zerbait izan da, edo atentzioa eman diten zerbait izan da, ze egia da, ez da enekila ordura arte asko, ez kartzelari buruz, ez presoen inguruan, naiz eta gizartearen parte diren, eta kartzela ere naiz eta presoen aurka daudenek
askotan ahaztu iten zaie kartzela ere zerbitzu publiko bat bada. Nik oso urrun ikusten nun kartzelan mundua, eta nahi interesatzen zitzaidan, eta horregatik apuntatu nintzen, pixat gertutik ezagutzeko ere. Eta behin, sartua zinala Loyola Etxea elkarteakin, zein zan zure funtzioa? Gehiago zentratzen zinan jendeai laguntzen, jendean egunerokotasunean laguntzen, edota Loyola Etxeak antolatzen dituen pare bat bisita edo elkargune horiek antolatzen saiatzen zinan. Bueno, Loyola Etxeak leno aipatu dut 3 lerro dauzke, ez dakit zehazki esan duten, baina 3 lerro dauzke. Bata da justizia, hor presoekin egiten da lan, batez ere 3. graduan dauden presoekin eta baliabiderik ez duten presoekin. Gero da hospitalitateko lerroa, hor migratzaiekin egiten da lan, eta bestetik dago inklusioko lerroa, hor lan egiten da, bazterketa sufritzeko arriskuan dauden kolektibo ezberdinekin, hor kolektibo ezberdinak sartzen dira. Eta ni hasi nintzen hospitalitateko lerroan, hor nik deskurri nun beste lerro batzuk zeudela eta hor hasi nintzen. Hor gehien bat zer egiten nuna zen, hemen Tolosan etor berria zen Siriako familia bati lagundu eta bere egunerokotasunean laguntzen genien. Baini eta amak ere laguntzen ziren. Nola laguntzen genien? Gizarteratze prozesu hoi alik eta emankorragoa hien. Adibide bat jartzeagatik, dagoeneko arazorik ez daukate, erderaz ondo moldatzen dialako gurasoak eta euskeraz ere ondo moldatzen dira behaien seme-alabak. Baina hasiera batean konplikatua egiten zitzaien adibidez medikua jutea eta ez dakit errezeta bat eskatzea, medikamenturen bat eskatzea, orduan guk lagundu ite genien eta hor itzulketa lana edo tutoreta lana. Bai, hori da. Akompainamendu egiten. Eta zu kontatzen naizea, ze bizipen edo ze esperientzia dukituzun. Badago baten batola lehen impresioan edo betirako geldituko zaizuna? Esatezuna, momentu hau edo une hau biziet eta inoiz izataztuko. Bai, esperientzia bat baino gehiago irakaspen bat jasoko nuke. Eta hau izan zen lehenengo gunenei esan ziatena eta Loyola Etxean daraman denbora guztiontan landu inbar izan detena, hausnartu inbar izan dut horren inguruan. Eta langile batek eman zian eta ondorengoa da. Voluntariotza bat itea pentsatuta daukezunen, eta nik uste gaur egun importantea dela hori ere aldarrikatzea, eta voluntariotza bat itea pentsatuta daukan pertsona bati gogoraraztea. Voluntariotza bat itea erabakitzen dezunen, etzatoz mundua salbatzera, etzea inorren salbatzailea. Ze hortikan abiatzen baldin magea, zu pertsona horren gainetik jartzen naizea. Eta pertsona hori ez da zu baino gutxiago. Eta gogorarazi behar diogu jendeari, eta gukoi eskatzen diogu baita gure voluntarioei, edo gure etorkizuneko voluntarioei, batzutan voluntariotza egiteak ez duela eskatzen nahi eta zerbait egitea. Daukau barneratuta voluntariotzarekin zerikusia dauken edo zer, edo zaintzarekin o laguntzarekin zerikusia dauken edo zer, nahi eta zerbait egitea eskatzen duela. Eta batzutan, egote gutxarekin nahikoa da. Bai, nik uste dut esaten ari zaren hori oso garrantzitsua dela eta askotan nahastu egin izan dela ere, ez? Askotan esaten dugu, ez? Egon naiz Afrikan ez dakinon zerbait egiten, ez? Nik adibidez Etiopian pasa nuen hilabete, eta egia da batzutan ere hori ikusten duzula hemenago, eta nik egingo dut hau, eta egingo dugu eta proposamenak, eta askotan da, zuk esaten zenuena egotea, eta nik askotan hori ikusten nuen familia batzuekin, beraiekin etxean, beraiekin egote hutsa hori zen behartzutena, ez? Eta konpainia hori batzutan, eta goxotasun bat, eta beste zerre, baina batzutan guk gure lekutik nahi dugu, ez? Eta askotan esaten dena, etzazu zuk arrantzatu emaizkiozu baliabideak edo lagundu edo irakatsi, ez dakite arrantzaran jartzeatik adibide bat, hortan nola egin daiteke, baina gero bera izan dadila, ez, egiten duen, azkenean ematen du guk dakigula eta guk egingo dugu, baina ez da hori, ez? Eta uste, esan dezun hori ezinbestekoa dela. Bai, eta garrantzitsua da komentatzen dezun hori, ze jarrera hori hartzen baldin badegu hasieratikan, behaien gainetik jartzen egia, paternalismoetan erortzen gea, eta horrek ez du laguntzen pertsona horren prozesuan. Pertsona horrek ikusi behar du gai dela autonomiaz eta independentziaz bere prozesuaren jaunda jabe izateko. Zuk baliabideak eman baizkiozu, bidea erakutsi behar bada, baina beak bidea egin dezala, beak bakarrik. Turik betiko argia sartzen da, gaztelu beltzean zuti. Hau dena ez da,
men aritu gara aldarrikapen bat indezu hor, laguntza beharrezkoa dela, ez? Jendeak presteon behar dula laguntzeko, edo bintzat presentzialki olako jendeak laguntza behar dunak gaizki pasatzen dula eta bai. Eta behatuta goi karguei edo goi karguetan dauden horiei, ze aldaketa o ze sisteman edo ze aldaketa egiteko eskatzea jezu? Galdera komplikatu. Egia esan ez dakit. Ni usteet jendeak dauneko gauza asko aldarrikatzen ditula eta boteren dauden pertsona aldetik erantzunik ez degula jasotzen, ez? Behar beda, eskatuko niekena izango zen, atentzio pixka jartzea, voluntariotzan gaudenok eta orokorren ekimen sozial eta politikotan dauden pertsonok egiten ditugun aldarrikapenei atentzio pixka jartzea eta entzutea zer esaten dugun. Bakit asko eskatzea dela batzutan, baino hori esango nieke. Eta hain, gizartea gehiago behatu adibidez, guk ez deula, ni bintzat ez dutela inoiz elkarlanean, naizela elkarlanean aritu eta imaginatu. Nahi dut sartu, lehen pauso hori eman nahi dut, zuk esaldi batean, esaldi motz batean, nola konbentzitu beharko ninduzuke, sartu, esperientzia ona da, jendeari laguntza jozu. Erabiliko dut, nahiko nuke Loiolatxean parte hartzea, erabiliko dut guk Loiolatxean daukeun eslogana. Gure etxera datorrena, bere etxean dago. Uste dut oso eslogan inklusiboa dela, eta baita ere, gogoa pizten dula, jendeak proiektuan parte hartzeko. Mundu guztiak lekua dauke, mundu guztiak rol bat dauke, eta beti bilatzen dugu baita, ea nola lagundu dezaken gure gana gerturatzen den edonor. Beti dago moduren bat laguntzeko. Uste dute entzuleak animatzeko oso aproposaia izan dela elkarrizketa hau, ea animatzen diren, badakit asko arituko direla, voluntariotza egiteko modu asko daude, gaur aipatu dugu gobernuzkanpoko erakundeen eguna dela, eta erakunde asko daude, eta oso garrantzitsua da, denok bakoitzak bere aletxoa jardezan, eskerrik asko gurera etortzagatik, Pablo? Zuei. Eskerrik asko, egiten duzen lanagatik baita ere, eta hartuko dugu beste batean bigarren kafe bat. Eskerrik asko. Adorez, eta gora egiten du alduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizonak. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Eta ez dago atzera bueltarik, ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gairenik. Itzaitz dio zeruko pintada handiak, astear da ikastear dugun garai berria. Empatia basoa mozten hasi naiz, sexuarekin amestu dut orain. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti.
Baina lehen ere esan dizugu asteburuari begira gaudela eta arte eszenikoen agenda prestatu duela Oianak, beraz, elkarbanatu nahi dugu zuekin, ze aian plan gabe zaudete. Nik plan mordoa proposatuko ditut. Gero bakoitzak ikus dezala. Zu Goiuri biharko ezingo duzu, baina agian gaur bai. Beraz, gaurko ekin hasiko naiz. Ondo iruditzen? Oso no, bai. Bueno, gaur ziur beste zerbait izango duzula. Baina begira, mosaik gaur dantzarekin hasiko naiz, Normalan antzerkiarekin hasten naiz, esan dut gaur dantzarekin hasi nahi dut. Mosaik dantza ikuskizuna Gasteizko Felix Petit antzokian 7:30 eskainiko du Miarritzeko Malanden baletak bere azken lan hau. You have an inner soul, so what? Lan hau astebururo uste dut esaten dugula, da aipatzen dugula, Larrua proiektuarena da, Gasteizko konpainiarena, eta gaur Elorrioko Arriola antzokian egongo dira arratsaleko 8:00 eta 40 urtetik gorako dantzarien balioa indartu edo, hortxe oholtzaratu nahi dute. Errimak bioinetan lanaren azken emanaldia izango da. Ez dakit zenbat denbora egon dire, baina emanaldi desente eginak izango dira. Trisura puntu bat emango die, ez da? Azken emanaldiak. Beti dauka hor zer azken horrek. Azkenengo izango da, nolabite, nekea ja pixka bat gogoa ere bukatzeko neke guztiagatik, baina baita ere da nostalgia, denetari dauka. Begira nik gaur, barkatu jana, ez dauka zer ikusirik, baina nire buruan lotura egin dut, gaur itzuli behar ditut nire aurreko etxeko giltzak. Etxe batetik bestera igaro naiz, eta abixatu behar nuen aurrekuspen batekin, eta kontua da, jada, nagoela nire etxe berrian bizitzen, baina oraindik ordaintzerari nitzela aurreko etxea, eta gaur giltzake entregatu behar ditu dela, eta naiz eta etxe berrian egon, atzo joan itzenean, azken garbiketatxoa egitea etxeko giltzake bueltatu aurretik, triste jarri nintzen. Nik uste dut baduela horrek ere normala izango da. Eta azkeneko manaldia esan duzunean, pentsatu dut, tristura puntua. Naske eta bat egoten da ez hor. Gainera leku berezian daukate, ez da, iruditzen zen eri astegarragago Petritegi Sagardotegian 7:00. Ze tristura eta tristura orduan. Zea Sagardotegia. Goxo bat, horre zer. Eta antzerki pixka bat ere badugu proposamen gisa gaurko, Kaka, Baztango Arizkunean eskainiko dute 7:00 eta igandean berriz Oiartzunen egongo dira bertako landetxen arratsaldeko 7:00. Arizona lanarekin bueltaka jarraitzen dute Jon Plazaola eta Aitziber Garmendiak eta Basauriko Sozial antzokian egongo dira 8:00 gaur ostirala. Nor naizen baneki lana berriz, Zumaiako Aitamaren izango da 8:00 eta larunbatean berriz, Musike Barrin, Getxon, arratsaleko 8:00. Eta Tolosan bertan, gaur Leidorren arratsaleko 8:00, La Mapatxa konpainiaren Loren hizkuntza lana izango dugu, eta igandean berriz, Eibarko hezkuntza esparruan egongo dira atxaldeko 7:00. Ez dakit plana zeneukaten, Tolosan bertan, Juri? Ezin dut. Beste zerbait. Ezin dut, baina banekien eta kartelak ikusi ditut, hola neoizko loreak, neoizko argiekin lore sortak osatuta bezala, eta badakit jendea joango dela, baina honik ezin dut, hau pena. Bueno. Beste batean izan marko. Eureka lana berriz, Azpeitiako Soreasun eskiniko da 8:00, Mikel Bermejoren bakarrizketa lan hau, eta beste bakarrizketa batzuk. Agian agenda berezi bat prestatzen hasi barko dugu bakarrizketen inguruan, zegia da, ez? Modan jartzen ari dira, bai. Bastero Kafe, izena du Basteron, Andoainen egingo diren bakarrizketen saionek, 7:30 izango da, eta bakarrizketa ezberdinak, eta jende ezberdina bertan. Bi baso bat Barrundiako Garaion sorginunean eskiniko dute, geuretik sortuakeko lan hau, eta igandean Errenteriako Niesenen egongo dira 7:00. Beti gabiltzak Garaionea joan behar dugula, irratxe bat egin behar dugula sorgingunetik, hasiera batean aitzakia zen interneteko konexioarekin agian arazoak izango genituela, gero ja esan ziguten horia etzela arazoa izango, eta hala ere oraindik ez gara joan. Eta orain zein da aitzakia, edo zerk? Egunerokotasunak jan egiten gaituela biana. Bilatu barko da. Joango gara. Produzio lanarekin hasi barko duzu aurretik. Itzartuta daukagu sorgingunera joatea, eta baita gordaiura. Gordailua Irunen dago, la eraikin nahiko moderno baten artelan ez beteta dagoen leku bat da, eta nik usteet handik egin behar dugula saioa, ze esan genien, bertako langilei joango ginela, eta gainera nola bigarren kafean askotan arte lapurreten inguruan hitz egin dugun, haien joan behar dugu eta zerbait lapurtu. Epa! Edo agian ez.
Hobeto ez dut. Bueno, nahi saiatu nitzake ez lapurtzen. Bai, gero nahi duzun egin, baina hola. Nebel badezu argazki bat atera eta jazta horrekin ja, bueno, badakazu etxean. Ez dut ez esan. Ez que Goiuri asko gustatzen zaizkio olako lapurretak, Horri oso interesgarriak eruditzen zaizkit. Eta zuk bizi nahi duzu horietako bat. Hori da. Ezin bukatu esaldi bat leio baten albo. Ba, norbere mundu intimoa Jesus Mari Irazu, Lana Gabirian eskeniko du Mirari Martierenak, arratsaileko 7:00 edo 9:30 leku batean ordutegi bat ikusi dut eta bestean bestea ordun. Enaiz fio zein izango da. Gosearen arabera izango da. Bai, hori da, edo akaso bi ditu. Agian bi dira. Baina egia da, bi lekutan ordutegi ezberdina topatu dudala. Orduan nahi duena Gabiriak hor kuskusia dezala eta topatuko du ordutegi zehatza. 7 urte lana, hau esan genuen, ezta? Begira, Kandido Uranga bertan dago, oker espanago, lan honetan. Gaur da, beraz biharko agian Bartzelonara hurbiltzeko aukera izango du. Ez dakit, bueno. Bermeoko Nestor Basterretxe aretoan, arratsaldeko 8:00. Ring, Plentziako Goñi portalean 6:00 eskiniko du, Ebaren Alabak taldearen lan hau eskiniko da bertan, eta feminismoa eta bere kontraesanak aurrez aurre jarriko ditu humorezko lan honek. Organori gabeko gorputz baten horroak lana berriz, Gasteizko Baratza aretoan eskeniko da 8:00 eta publikoaren parte hartze handia eskatzen duen lana omen da. Publikoak esaten duenaren arabera alde batera edo bestera joango delako performantza. Franco Poleon, Herriberako kulturgunean, Astigarranan eskeniko dute 7:00, eta Adrien Bergson Johnson, Texasetik Euskal Herria salbatzera datorren emakumearen historia, itxasoku Sanoki gelan 8:30. Agurtzen naiz orain, ezin bada ez dugu eginen, edo agian ba. Eta biharko proposamentxo batzuk, hasta el último baile, Amurroeko antzokian 8:00 eskiniko dute, Eba Guerreroren azken lana, denboraren iragaiteari buruz hitz egiten edo dantzan edo gorputza mugitzen diren lana. Txatxara, Gasteizko Baratza aretoan 8:00 emakumei zuzendutako pieza, Patas de Gansa kolektiboaren lana da, Eulalia Baituaren erakusketa batetik abiatu omen ziren, eta bertatik abiatuta hainbat emakumeren inguruko bizitza edo historia edo kontatuko digute gorputzaren bidez. Etxea lana geuretik sortutakoa, Iñaki Fifek idatzia, Donostiako Gaztestenan eskiniko da 7:30 eta okerrespanago sarrerak agortuak daude, baina akaso azken momentukoren bat egon daiteke. Eta igandean, bestela beste aukera, Larrabetzura joatea, bertan egongo baitira. Amak lana berriz Mungiako Lalde aretoan izango da arratsaldeko 8:00, bertan izango gara, eta Renata, Kamikaz kolektiboko Azkoitiko Bastartxo aretoan arratsaldeko 7:00. Batzutan nere izena azten dut. Eta iganderako badaukagu Zumba goizeko 9:30, gero Lilatoia eta arratsalderan hola lasai aretore matera hurbil gaitezke. Kolapsoa adibidez, Usurbilen arratsaldeko 6:00 sortuko da, geuretik sortuakeko lana da hau ere, eta kasu honetan estreinaldia izango da. Jon Ander Urresti eta Matxalen de Pedro dira sortzaileak eta desazkundeari buruzko lana izango da. Tantxaka antzerki taldearen azken lana, Desobedienteak 18/88, Galdakaoko Torrezabal kulturgunean izango da 7:00, eta Voyage, Gasteizko Baratza aretoan 8:00, ikusten duzue, ostira larumat eta igande, Gasteizko Baratza aretoan emanaldiak eskeniko dira, beraz, hortxe asteburu bete-betea duzue. Eta azkenik, Trajea, Txalo antzerki konpainiaren azken estreinaldia, atzotik igandera arte egongo da, atzoko aia ezin dugu ikusi, baina ostiral eta larun batean 7:30 eskiniko dute emanaldia Asier Ormaza eta Joseba Paulazak, eta igandean berriz arratsaldeko 7:00. Orain arazoa, Oiana, badakizu zein izaten den. Aukeratzea. Bai, batzuetan gehiegi da, baina beno, agian gaur batek indizu horrela, hau gustatuko litzadake eta agian ezin dut, baina datorrenean ikusten duzunean badakizu, begira, hau, ez, dakitu. Bai, horrela izaten da, eta zorionez Euskal Herria naiz eta
ez dugun behar bezain beste ezagutzen, distantziak ez dira hainendiak, eta zuk ikusten baduzu, Hori ere egia da. ezin izan nuen, Joan, ez dakit gaur gertatu zaidana, bihar gertatuko zaidan, ez gaur da, Loren hizkuntza da, goela etorrean, gaur ezin dut Joan, baina agian egongo da hemendik aste batzuk barru, takit, aste asun, eta Joan eitek aste asura ikustera, itzaki polita da, antzokietara joateko turismoa egitea. Hori da, hori esan behar nuen. Eta bide batez herrian bertan ere lehenago junezkeo bisita dezakezu, eta bueno, egin daitezke gauza asko, ez da? Eski, ni noiz edo noiz, joan izan naiz, zinemara naizetan ere herrian eduki pelikula hori, zarautzeko modelo aretora, plana egiteagatik. Gero, ibilian ondartzan paseatzen, edo inguruko tabernak ezagutu, eta pelikula bat ikusi, beraz. Egin daiteke plana osatu, horrelako itzordu baten aitzakipen. Bai. Gurasoen ariak alabearrarena norbere gorputzarena ariak lagun minen ariak Baina iritsi zaizkigu goizeko 11:00 eta gure eguneko azken gonbidatua aurkeztu behar dizuegu ziur naiz. Bera ere, ibili izan dela, arte eszenikoen hitzorduen aitzakiarekin, antzoki batetik bestera. Zu egiten, ariekin korapilatzen. Nagore González, aktorea. Txikitatik izan du aktore izateko grina. Behintzat, handitan zer izan nahi zuen galdetu eta gogoratzen duenetik beti esaten omen zuen aktore izan nahi zuela. 12 urterekin Euskara Okean parte hartu eta hori izan zen oholtzarekin izan zuen lehen harremana. Eta akaso, aktore izan nahi izatera ere eraman zuena. Irudimen handiko pertsona izateak ere ziur asko lagundu diola. Etan atezuan, besteetan lasaiera. Berak dioenez, oso naturala izan zen aktore izateko bilakaera, eta 17 urte inguru zituela Galtzerdi Teatrok eskainitako ikastaro iraunkor batean izena eman zuen. Eta ondoren, arte ederrak ez barkatu magisteritza ikasten hasi zen. Antzerketa ikasketak uztartu zituen, izan ere, Galtzerdin hasi eta urtebetera bere lehen lan profesionala eskaini zioten, betizun. Ingurukoen babesa beti izan du aldamenean, eta ordutik, trebatzen eta aktore lanetan aritu da. Ohartu ez estelaririk. Denetarik landu du, ahotsa, gorputza, txotxongiloak, antzerkia, azken batean interprete izateko guztietan trebatzea ezinbesteko ikusten du. Magisteritza ikasketak ere burutu ditu, honekin guztiarekin batera. Goenkale telesaia izan zen bere lehen harremana telebistarekin. Paola Italiarra gorpuztu zuen bertan, eta zineman ere parte hartutakoa da. Hala ere, antzerkia da ziur aski gehien ezagutzen duen arloa. Bertan, lan askotan ikusi ahal izan baitugu. Eidabe konpainiaren Kanpano Lue, Txapela buruan eta dantza munduan, Mari eta Gaieta fabrikan, Amaman, Irrifarren ondarean, Pez Linboren Harri horri arlanean, edota La Dramatika erranteren, Altsasun, Festenen, R eta Jotan. Horrez gain, Bilboko Gau Zurian hainbat egitasmotan ere parte hartu du. Nano teatron esaterako. Momentu honetan, La Dramatika erranteren R&G, gero galetuko diogu nola esaten den, Goiuri hau zure gustatzen zaizu, lana batetik bestera dabil. Romeo eta Julieta gurera ekarri dituzte, Maria Goirizelaiaren estilo eta gidaritzapean. Eta honi buruz esan bezala galdetzeaz gain, bere ibilbideari ere errepasotxo emango diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Nagore González. Kaixo, egunon.
Egun honen agore guk kafe hutsa deitzen diogu tarte honi, eta galdera serioak oianak egiten ditu. Sarrera serio egin duzun bezala, oso polita. Baina nik bi galdera egin behar dizkizut nagore bigarren kafeko gonbidatuei egiten dizkiogu. Eta nik biak botako ditut, baina zuk bat aukeratu behar duzu erantzuteko. Orduan, galderak dira. Lehenengoa da, etorriko balitz orain, zinema zuzendari bat, zure gana, eta esango balizu, nagore, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen gero ikusteko pelikula batean islatuta. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizukeen, nola irudikatzen duzun behintzat zure hileta, zure funerala. Beraz, esan bezala, nik bi galdera hauek bota ditut, eta zuk aukeratu behar duzu zein erantzun. Ez da beharrezkoa, biak erantzutea, ze gainera zure aurpegia ikusita, badakit bigarrenarekin sustu hartu duzula. Kaixo, egunon. Lehenengoa aukeratuko dut, zen bigarrenarekin kriston negazioan bizi naiz, ni enaiz hilko, orduen hori ez da posible erantzutea. Lehenengoan, beitu, hor gogoratzen dut nik 14 urte nitueneko uda hori. Oso garri interesgarria daude, dago herria, dago, ez dakite, gaua, dago lehengo maitasuna, daude lagunak, dago hor gazte bat super, enpoderatua, eta hori aukeratuko nuke. Ze ona, eta bide batez esan behar dut, denboraldi hontako erantzun originalena eman digula hiletaren galderarako naiz eta ez duen erantzun nahi izan. Izan da, denboraldiko ez, bigarren kafe hasi zenetik, ez digu inork esan orain arte, ez dela hilko. Beraz, erantzun originalena nagorerena. Oso, bai. Nagoren ipixka galetuko izut, nekien ez, oroitzapen hori badituzula, zure aizparekin ere okerrezpanago, ez, herrira eta joaten zinenekoa, nola ibiltzen zineten ere jolasean eta bar, eta antzerkiari dagokionez, ze oroitzapen dituzu, nola gogoratzen duzu? Herrian ere aritzen zinen antzerkia egiten, edo etxian, edo nolakoa zen Nagore? Lehen aipatu duzun euskaraokeko hori, ez dakit nondik atera duzun, baina nik beti pentsatzen dut egunen batean, ETB-ra baldin manoa alkarrizketa bat egitean, igual tarte hori errekuperatuko dutela eta... Eta botako dutela, ez da, bai. Nik hori badaukat grabatuta, baina VHS-en, eta nola aspaldian ez daukadanez bideoa erreproduzitzeko katzarroa, orain dela asko ez dela ikusten. Eta... Gustora ikusten berriz. Bai, garai horiek nienaz, enaz ume horretako bat antzerki tailerrak eman duena txikitatik, ez, beti historioa kontatzeko edo jolasarekin harreman gehiago duten ekintzak egin izan ditut. Pentsatu gabe antzerkian ari nintzela edo holtza baten gainean ari nintzela adibidez euskarak okeko txapelketarekin bezala. Eta orduan ze momentu izan zen zuretzat esan zenuela? Nik aipatu dut 17 urterekin galtzerdirekin ikastaro iraunkor bat egin zenuela edo, ez dakit hor ikusi zenuen, hau benetan gustatzen zait, eta, saiatuko naiz hemendik, edo aurretik ere, edo zein izan zen azitxe hori pixka bat agian, indartsuagoa edo izan zena? Horre izan zen 17 urte nituela hor gaitzerdirekin, gaitzerdi da, ez galtzerdi. Esan dut. Bai, eta esan duzun moduan arte derretan hasi nintzen ere karreran hasi nintzen, eta han esaten zuten beti artista bat, igual artista plastiko batek duela behar hori sortzearena, egitearena, eta ezin dela horretatik aldendu. Eta nik ez nuen horrelakorik sentitzen arte derretan. Osea, ez eskulturarekin, eta paja bat bezala ulertzen nuen nik esaldi horiek, ez? Baina gero, nola, bani joan antzerkiko bide hori jorratzen, hor konturatu nintzen ni, hor neukananik
maizu horiek esaten zutena, ez? Antzerkiarekin natura hori neukala, antzerkiarengatik ez nintzela aldendu nahi, eta hor zegoela nire fortea edo nik mugitzen nauena. Begira, nik esan dut, bai, arte ederrak egia esango dizut. Leku baten ikusi nun arte ederrak, beste baten magisteritza eta gero zurekin lan egindako pertsona bati galdetu nion. Barkatu, nagorek zer ikasi zuen. Eta orduan batean berak esan zidan, bukatu zenuela edo magisteritza, eta orduan horrekin gehatu naiz. Eta esan dut, gaizki zut aldatu hau. Orduan, baina hori bai, esan dit, zoragarria izan zela zurekin lan egitea. Zer polita. Bai, nahi baduzu aipatuko dizut ze lanetan eta asmatzen duzun. Zein den pertsona hori... non dago? Mari eta Gaieta fabrikan lan egin zenuten elkarrekin. Edo Aino Artetxe edo Itxaso Paia. Bueno. Eta Taniak izaltzuen zurekin lan egin hor. Edo Taniak, edo Olaz Gorrotzak egin. Osea, Tania ere, bai, Tania aurrera gozartu zen, bai, joe. Tania. Tania izan zen. Orduan begira arte ederretatik begira nola bideratu zenun. Orduan antzerkiak bai ematen zizula ez da zeozer berezia. Nik esan dut telebistan, aritu zara, ez? Goenkalek eman zizun lehenengo aukera telebistan, Paola Italiarraren paper handi antzezten. Zer izan zen zuretzat horlako telesail batean hainbeste urte ez? Hainbeste urte pantailan zeramatzan telesail batean sartzea, italiar baten papera egitea, nola bizi izan zenun lehen esperientzia hura bertan? Hori totala izan zen, ze behitu. Ni aurkitu nintzen 22-23 urtegaz, arte ederrak kasi nituela eta antzerkia egiten nuela. Orduan esan nuen gozea. Ikasi behar dut zerbait praktikoa egiteko koltzoi bezala, ez da? Eta hasi nintzen magisteritzan, baina beti enuen iparra galdu nahi, nire lehenengo aukera beti izango zala interpretazioa, ez? Eta orduan, kastina egin nuen, baina neukan lotuta magisteritzako azkenengo urteko Erasmus. Eta orduan, bapatean zan como, ezin joango naiz Erasmusean doa. Eta bapatean zan como, ez galdu iparra. Eta oso polita izan zen, nik kastina egin nuen pertsonaia polaka zen, Agnieszka deitzen zen, eta hor eukin duten osoa, baina zuk esan, eta nik baina esan zerbait, baina joango zara, pues depende zer esaten didazuen. Eta batean, azkenengo deia izan zen, nagore, barruan zaude, baina, eta nik esan nien, baina ni ezin naiz izan polaka, ez? Hori da, ezin zara, izan polaka, ze polaka ez dozu ematen. Izan zara, italiarra. Eta orduan nola izan zen. Oso gustura egon nintzen, azkenengo denboraldian egon nintzen, baina horre esan zuten Goenkale amaitzen zela. Eta orduan, gustura, aukera hori izan nuen, baina pentsetan daude bai agian lusatu izango izan zela, baina nola amaitu zen. Begira gaur ez, giltzekin ere etxea amaitu da. Bai, aipatu dugu. Ostirala da, amaiera. Eta antzerkiaren ibilbidera pixka bat salto egingo dugu. Azken urteetan, ez da, La Dramatika Erranteren hainbat lanetan egon zara, Maria Goirizelaiaren zuzendaritzapean, Altxasune ikusi zintugun, Festenen ere bai, eta orain, nola ahoskatzen duzue azken lana? Zuk esan. Edo Romeo eta Julieta edo nola egiten duzue? R eta J deitzen da, baina inork ez du R eta J esaten, ez da guk ere. Osea, esaten dugu Romeo eta Julieta. R eta J deitzen da, ze lanaren barruan Romeo eta Julieta pertsonaiaz aparte, beste bikote garaikide batzuk daude R eta J iniziala dutenak euren izenatan. Adibidez, Raúl eta Jimena, edo Rosa eta Jara, edo Roy eta Jon. Orduan, ez da bakarrik Romeo eta Julieta, baina ez zaigu irtetzen R eta J ditzea. Ados, begira, orain ja, hemendik aurrera guk ondo esango dugu, nik ja kontuan izango dut, eta R eta J esango dut, beti agendan aipatzen zaituzte danean. Kontaiguzu pixka bat, nolakoa izaten den La Dramatika Erranten lan egitea, Altxasua adibidez ez, arrakasta handia izan zuen lana izan zen, ez zineten hemen bakarrik egon, estatu mailan ere izan zineten, nazioartean ere egontzarete, kontaiguzu pixka bat nolakoa izan zen horrelako lan bat, ez? Olako gai sakon bat, herrian eta oihartzunan
handia eukizuena, hori guztia oholtzara eramatea eta jendearen erantzuna edo. Beno, la dramatikarekin lan egitea plazerutza da, familia garelako, Ane Pikaza eta Maria Gorizelaia lagunak eta familiak ditudalako, eta eurek sortu duten ekipoa ja familia garelako. Hori alde humanotik. Gero alde artistikotik, niri iruditzen zait, beraien lanak beti daukatela osagai soziala, ez? Edo pinpilean dauen gai bat, edo, bueno, beraiei zuzen eragiten dien gaiak lantzen dutela. Eta, bueno, eta gero artistikoki, bizualki, bueno, beste elementu batzuk ere oso erakargarriak, eta, bueno, nire gustatzen zaidan antzerkia egiten dute, eta ni oso afortunada, ez dakitzen antzaten dan, sentitzen naiz etxe horretan lan egiteagatik. Altsasuren kasuan, kasua bereziki, bueno, gogorra izan zen, bueno, alde batetik hate handia jaso genuen, baina bestalde horretaz aparte, eta horrek bere garrantzia duela, baina horretaz apartea, kontatzen ari ginen gaia, benetazkoa zen, eta familia hoientzako momentu hasi ginenean, gero ja joan zen diluitzen, naiz eta pentsatzen dudan hori inoz ez dela ahaztuko eta beraien bizitzako parte garrantzitsua dela, baina momentu horretan oso gertu zegoen, batzuk oraindik hartzelan zeuden, eta, bueno, lantzukizun handia ematen zigun gai hori plazaratzen. Eta hori esan dezaket. Baina gero jendearen erantzuna adibidez nolako bizi izan zenuten, pentsatzen dut lekuaren arabera eta ezberdina izango zela. Baina oro har zerekin gelditu zinen zu? Gizarteko parte batek gure kontraren zuen oso gogor, eta horrek ekarri zuen gizartearen beste partearen maitasuna biderkatzea, eta bizi izan ditugun momentu batzuk oso bereziak, bai Altsasuko familien parte batzuengatik eta gerturatu direla gurera nolabaiteko eskerrak edo ematen, beste batzuei daude ados edo zaie gustatu, familiak ere ez dira karte batean zeuden, baina euren artean ere ezberdintasun asko daude. Eta gero, egia da, Guardia Zibilen parteko familien berririk ez dugula izan, baina adibidez, etorri izan zaizkigu Guardia Zibilak, etorri izan zaizkigu Polizia Nazional, osea, bueno, izan dugu, bueno, ideologikoki oso urrun dauden pertsonen hitzak izan ditugu, beti ere gurera hurbildu direnak, zere gure Altsasuren inguruan asko egin dute berba, Altsasu ikusi barik. Orduan, esperientzia oso berezi izan da, eta eraman gaitu leku, osea, hori ez dugu berriro biziko. Hori izan zen, Altsasu bat, eta eraman gaitu leku batzuetara, eta eragin batzuk sortu ditu, edozein R eta Jotak eragiten ez dituena. Ba, konta iguzu pixkat, R eta J, aipatu duzu ez, izenburuak ez duela bakarrik erreferentzia ez diela egiten Romeo eta Julietari, beste esan duzu bikote garaikide batzuk ere badaudela. Nola izan da sorkuntza hau, eta egia da, la dramatika arranteren edo lan hauetan behintzat, bakoitzak pertsonaia bat baino gehiago antzesten duzuela, ez dakit kasu honetan ere ala den, uste dut pertsonaia bat ere batek baino gehiago antzesten duzuela, orduan konta iguzu pixka bat zer topatuko dugun R eta Jotan? Bueno, orokorrean ikusleak ikusiko du Shakespearen amodio romantikoaren eta tragedia horren historiotik ikusiko du hortik, baina bai ikusiko dau gaur egun garaikideak diren eta lotura emozional ezberdinak sortzen dituzten bikoteak, ikusiko ditu 3 konkretuki,
ere ikusiko dau, Romeo eta Julietaren historiaren arko osoa, eta berton ikusi aldi izango ditu mitikoak diren eszena batzuk, adibidez, maskaren dantza, balkoia, pozoiak, baina erdian izango ditu hiru bikote garaikide hauen bidaia, eta bikote guztiek izango dute bidaia, hau da, lotuko dira, biziko dute, edo ez, eta hilko dira. Romeo eta Julietaren kasuan heriotza literala da, baina bestean Mariak planteatzen du zuen zelan hiltzen den gaur egun maitasun. Begira. Eta nola lantzen dituzuzuk pertsonaia Nagore? Nondik abiatzen zara pertsonaia hoiek sortzeko garaian? Bueno, esan duzun moduan, gaude ja erdi ohituta 17, ez dakit, orain dela zenbat ez dudan egiten antzeslan bat, non daukadan, nire arkoa, eta zertzen naiz, eta daukagu hori, baina, etengabe, eta dituzu 2 minutu hori defendatzeko, ze hurrengo hori altzasun ere gertatzen zitzen. Hurrengoan, ja zara beste bat, Julietak, ez dakitzen bat Julietak ditugun, ia 5 gara, eskenatokian egoitzantzez, Aitor Borobian, Epikata, Luis Michelena eta ni, eta 5 pasatzen gara Julietatik, edo iaia 5 Romeotik, eta hori, beti bezala, bakoitzaren egia bilatuz, eta zer behar duen eszena, eta non dagoen konflikta, aktore hon gauzatzo horiek. Zaila izaten da hori, batetik besterako aldaketa horiek burutzea, edo ja ohituak zaudete esan duzun bezala, ez? Azken pieza hauetan eta tokatu izan zaizuelako horrela egitea. Nik orain ohituta nago, la verdad. Da, ez dakit, dena entrenatzen da moduan, hori entrenatzen da, eta daragan magu, ez dakit, 5 urte, altzasutik hau egiten. Orduan, beste gauza batzuei egiten diezu kasu. Konzentrazioa izan behar du asako, eta ezin zara sartu estenara erdipurdi. Sartu behar zara asako, ze pasatzen bada trena, horiek 2 minutuak edo minutu erdi badoa, joan da. Bai. Eta ukazu, aurrengo estenan, no, se fue. Orduan, labana ginen artean, hola. Hor ikuste zaitugu beranduixo iristen da irudia, eta nola egin duen labanarena. Ez dakit ikusi duzuen, baina ados. Aipatu dut nanoteatro izeneko esperientziaren bat ere izan duzula, eta okerrezpanago da publiko bakarrari antzerkia egitea edo. Edo ikuslego bakarrari. Ez dut harrapatu, baina hori izan zen gauzuri batean, tarte txiki batean egin duen proiektua, eta deitzen zen 7 minutu. Eta ziren, Bilboko 7 pertsonaia historiko, nintzen Bilbon badago grua gorri bat oso handia, eta deitzen zaio la grua Karola. Horre, Euskalduna jauregiaren inguruan dagoena. Eta horrek hartzen dutzena Karola izena zuen neska batengatik. Eta orduan hori, ni nintzen hori. Eta ginen, sartzen zen pertsona bat edo 2 edo 3. Eta niri emoten osten kriston apuroa. Ze, pertsona bati aurrez aurre begietara kontatzea, batzuetan jendeak pentsatzen du, 1000 pertsonen aurrean antzez, hori errezagoa da, ze 1000 pertsonen aurrean, igual ez diozu inori begietara begiatzen. Baina hor zan, ni trampa ni karton. Eta gero zan komo gehiago horrek biljurrak izaten dituzunak abstraktuki edo bizi baino lehen. Gero, zaude hor eta egiten dozu, eta ez ondo joan zan, eta, baina, nire etxean pentsatzen nengoenean zan, como, que vergüenza, baina ez, gero, ondo bai. Gero gainditzen da hori, ezta? Zer da zuretzat oholtzara igotzea? Zer suposatzen dizu edo igo aurretik ze bizipin edo ze gorputzkera izaten duzu? Darrit errito bada, ez? Lehengo egunean batek esan zian, zure lagunak dio, superale emana zarela akore bezala, ez?
eta pasan astean esan ziren. Eta pentsarazi nau, egia da niri gustatzen zait, pues bueno, nire herritotxoa izatea, lagunekin egitea, grito de guerra, edo beroketak ez daki nola, eta gauzak jartzea ez daki nola. Horrek ematen dit ziurtasuna amildegi horretara botatzeko. Eta dana lotua egon, beti da amildegi kutsu bat dauka, eta gero zu nolakoa zaren ere horrek zer ikusi asko dauka. Bueno, zure nortasuna da oso, beti pentsatuko duzu puta ama zarela, baina igual kontrakoa basara beti pentsatuko zu, hau ez dut egin ondo. Osea, hor, puntua, bakotzak bere puntua hartu behar du, bere neurri hartu behar dio bere nortasunari, eta gero konfiatza izan, zure lana eginda dago, kideak aurrean dituzu, eta, bueno, irtengo da. Asko gustatu zait amildegiaren kontzeptua. Bada, amildegia, Bai, gainea ez, biluzten zara hor noa eta guztiarekin, eta galdetu nahi nizun, aipatu duzulako ez, segun zu nolakoa zaren, exigentzia maila gehiago eskatzen diozu zure buruari, edo epaitu iten duzu, zuk asko eskatzen diozu zure buruari, zorrotza zara zure buruarekin? Bai. Ni lanean ari naiz. Ni oso zorrotza naiz, eta nire buruarekin, eta askotan hori impostorearen rollo horregaz, orduan, pues bueno, ari gara lanean, eta sinisteko hor gaudela, eta merezi duzula. Hori da. Eta R eta J aipatu dugu, ez dakit eskuartean momentu honetan beste proiekturen bat edo aurrera begirako zerbait kontatu daitekena ote daukazun, guri hola, kontatzeko? Bueno, R eta J gaz, oin de feriara goaz, martxoan, eta hor estatu mailan zerbait irtetzen zaigun, eta gero horretaz aparte, rodaje txiki badaukat udabarrian, baina ezin dut esan esar, pentsatzen dut. Eta gero gauzak sukaldatzen. Sukaldatu esaten duzunean, prozesuaren hasieratik esan nahi duzuk ere idatzi egiten duzu, eta zerrola eskuartean idazten ari zara? Bai, harien azorrea animatzen naizen saltoa ematen. Hor ere beste amildegi handi badagoela esango zenuke? Bai, eta bestetik esan dudanagatik eskura doa, ez da, duelaren gantziniztea, zer esango zenioke, zure esperientzia duen bati, 20 urte dara matzazu. Zergaitik ezin duzu zerbait, orduan horretan, empowering. Bai, horixe aipatu behar nizunez, ibilbide luzeko aktorea zarela, baina esan duzu impostorearen sindromea ez, aipatu duzu hortxe dagoela agian. Bai, sentitzen duzu, naiz eta lanean daramazun, honetan, urteak, eta hala ere sentitzen duzu batzuetan hori? Bai, baina hori da barneko prozesu bat, nik kontatzen dut, beste nortasun bategaz, eta nik daukadan ibilbidearekin, agian egongo zan bere buruari lorak botatzen une oro. Idea badauka. Hori be ez dut ondo ikusten, esan nahi dut, bakotza, egon behar gara pizkada zentratuta. Baina hori nire ez gutxi esten, ez flipatzen, ez? Bakotza bere lanarekin hor dago, hori hor dago. Bai, nik uste dut. Nire fermentua eta nire ibilbidea eta nire kurrikuluma. Guztizados nago zurekin, bai. Eta aipatzeko, bukatzeko, zeia amabiak hortxe bueltan ditugu, esan duzu deferian egongo zaretela R eta J-rekin, deferia badakigu Donostian programatzaileei zuzendutako, feriatxo bada, gero hortik emanaldiak beste leku batzuetan eta ateratzen diren, baina egia da ikuslegoa ere, arrunta, esan nahi dut gu ere, joan gaitezkela. Ez dakiz sarreraketan nola dauden, baina bestela emanaldi hau ikustera nola animatuko zenuke jendea, zer esango zenioke norbaiti R eta J ikustera joan dadin edo? Nik uste dut R eta J gauza dituela ikusteko interesgarria direnak. Alde batetik, nik uste dut beti ematen digula guztito hori ikusten dugunean, berbizitatzen dugunean klasiko bat, ez?
Umeak bezala beti pelikula berdina ikusi nahi dutela, guk, pues de repente Bernarda Alba edo Romeo eta Julieta bat ikustea ematen digula guztillo. Eta bestalde zelan moldatu dugun hori, ikustera ere, bizualki uste dut nahiko interesgarria dagoela. Dago bideoa ere badago, zuzenean egiten dugun bideo bat, gero argiztapena eta, soinu aldetik ere potentea da, tekno asko dago, eta jantziak ere oso erakargarria dira, eta, uste dut artefakto potente bat egin dugula eta dagoela guai ikusteko. Exigentea omen da publikoarentzat, ze nola egiten ditugun salto hauek bai pertsonaiaren inguruan, baita historia berdinen inguruan, exigentea omen da, baina, nire aholkua da beti ez dela dana ulertu behar, esan nahi dut. Joan, zabaldu burua eta harima eta utzi sentitzen, eta, gero garagardo batekin komentatzen duzu ondokoarekin, eta hor dudak edo sentipenak askatzen dira. Zederra, senti dezala jendeak bizi momentuan, eta eskerrik asko Nagore gaur gurera hurbiltzeagatik, jarraitu lanian, zure gauzatxoak ere sortzen, guk hemendik babes guztia eta animo guztiak, horretan ere amildegi horren aurrian aurrera egiteko, eta mila esker gurean izategatik. Esker zuei, neskak, super gustura egon naiz. Agur. Biankatan edo launaka Rita guzti datore kaitza Epeldu ezina izango da hotza Epeldu ezina izango da hotza Eta horrela goxo, Iana, eneko iritsi gara eguerdiko 12:00. Bai. Listo, bai, gaurkoz? Agurtu egin behar dugu saioa, baina gure entzulei gogoraraziko diegu, hementxe izango garelagu astelenean, goizeko 10 eta 5 buelta horretan, eta datorren astean ere hitzordu asko ditugula, beraz, entzule maiteku bagoaz, gure lankidek orain jarraitu egingo dute, baina astelenean ikusiko dugu elkar. Agurreneko, agur Oiana. Agur. Keep calm and bigarren kafea.